zeren, bueno, Frantzia osoan ibili zarete, eta... Hartako egin dugu, gauza berri bat zen, eta, arrazoin du, bere guk kantu horiek berriki ikusten dugu, Pariseko lagunekin, eta beste badute, pentsatzen dugu, egiten dugula beste zerbait. Ez beti ber gauza, hori da. Musikalki nik uste dute alde batean gizon agotxen sakontasuna eta grabedade hori eta aneren agotx lirikoa, femeninoa, horren kontraposizioan, bien nazketan ondorioz sortzen den ideia da nolabait ere emaitzaren indarra, ez? Dago nik uste publikoa hor topatzen du harridura, ez? Magia bat badago. Baina kontzertuan egiten ditugu tradizional partitura eta akapela gola egira. Lehen partida. Lehen partida gola da. Eta zuzo talderekin etorreko zara? Bi musikari, Jérôme Lobato eta Michel Oarro, Parisetik Jérôme Lobato Parisetik da eta Endaiakoa besteak Michel Oarro. Azken diskoak izan duen arrakasta eta gero, pentsatzen haituko zarete hirugarren batean, ez? Ez. Eskibala, emazte batekin kantatzela guetako gutxa da. Sobera egin dugu deia. Hirugarren diskoa, esatu, beste diskoa. Ondorengo bat. Ari zarete prestatzen beste zerbait, berria? Ez mementuan, on n'est pas en train d'en préparer. Bakarrik. Bakarrik eta... Guk nahi duguna egiten dugu.